A ver. Baina gaur ez da... Oso ondo. Gaur ez eizean hau. Gaur ez da Aneren urtebetetzea. Gaur ospatuko dugu Aneren urtebetetzea. Aneren urtebetetzea da... Uztailaren... Uztaila. Eta uztailan ikastola itxita dago. Oporretan gaude. Eta horregatik, naiz eta gaur ez izan Aneren urtebetetzea, gaur ospatuko dugu, baietzane. Eta aitatxok eta amatxok egin dute bizkotxo goxo-goxua. Hanek ere bai. Zuk lagundu diezu? Bai, eta nola egin dezu bizkotxoane? Zen hastu dezue bizkotxoa egiteko, a ber? Azukrea, irina, eta zer gehiago? Esne pixkat, arrautzak ezin ditugu. Batzuk ezin dutelako arrautza, jan. Bueno, abestuko diogu Aneri... Beste batzuk bai. Abestuko diogu Aneri zorionak zuri. Enara. Venga, ba. Zorionak zuri. Zorionak beti. Zorionak gane. Zorionak beti. Baina da indena utxaloka. Zorionak zuri. Zorionak beti. Txaloka zenbatzen. Dena prest, txaloka, Ba! Txalo bero ba! Bueno, Ane, zer eskatu behar dizu aitatxo eta matxori eta itxora eta monarita zure? Kotxea! Kotxe berria! Aitatxokin juteko... Deskapotablean? Deskapotablean, Nik ere eskatuko den kotxe bat urrengoan, a ber, ea, norbaitek. Da ze kolorean, Gorria, hala! Hala! Bueno, Ane, banatuko dituzu, venga ba, hasi txandaka, hasi. Enarari, gero Mariori... Ikusi, zaleak, ikusi, zaleak. Ez nekea, ez da bide txarrak gora,